berotze orokorra egon da, ez? Munduko gune gehienak berotu egin dira, ez era berean, ez da aldi berean ere ez. Ipar hemisferioa, hego hemisferioa baino gehiago berotzen ari da. Argi dagoena da are eta temperatura altuagoa, orduan eta kalte ekonomiko altuagoak jasango ditugula. Eta isurpenak berdin dio zeinek botatzen dituen, azkenean eguratzen atmosferan sakabanatu egiten dira, arazoa globala denez, globalki ere aurre egin behar diogu. Euskal Autonomia Erkidegoan isurpenen eren bat energia sektoreak sortzen du, eta beste eren bat garraioak. Beraz, bi arlo hauek klabe izango dira isurpenak murriztu nahi baditugu. Nola aldatzen dugu energia sektorea? Alde batetik energia nola sortzen dugun, aldatu behar dugu. Berriztagarriak gakoa izango dira, baina ez hori bakarrik gogoratu behar dugu ere bai, energia honena da kontsumitzen ez dena. Herri bakoitzak erronka desberdinak izango ditu. Kostaldeko herriek batzuk izango dituzte, tarteka uholdeak dituztenak beste batzuk, baina barneko, Arabako hegoaldeko herriek adibidez, segurazki lehorteekin eta ur baliabideekin beste erronka batzuk izango dituzte. Eta orduan egokitzapen neurriak herri desberdinak izan behar dira. Zientziak behin eta berriro erakutsi du klima aldaketari aurre egitea, inpaktuak eta ondorioak jasotzea, baino merkeagoa ateratzen dela. Trantsizio honetan ezin ditugula ahaztu ahulenak edo kalte beratasun handiena daukatena. Trantsizioa bidezkoa izan behar da.